Ikusentzuleak arratsaldeon eta ongi etorri Maritxu Kajoi egunez, Arrasatetik zuzenean egiteragoa zen saio honetara. Urriaren 6 da gaur, hileko lehen egu bakoitza eta hemen Arrasaten Maritxu Kajoi eguna horren bestez. Arrasateko jaia, baina Euskal Herri osoan ezaguna, eta arrasatearrak ez ezik bertan lanean eta ikasten dabiltzanak, naiz bestelako bisitari asko eta asko erakartzen dituena. Eta gaur, izan dugun udagiroarekin, sekulako jendetza batu da hemen. Guztiak hori bai, egunak agintzen duen moduan, dotore jantzita eta eskapularioa lepotik zintzilik. Hementxe, gaurko protagonista nagusia Maritxu Kajoi da, txikiteroen zaindaria, eta aretxenpean gaude gu ere, ordu erdi barru inguru izango den mirari horren zain. Ikusiko dugu zer izaten den aurtengoan, erakutsiko dizuegu poliki-poliki jendez betetzen ari den plaza honek nola egiten duen gainezka, eta erakutsiko dizuegu bertan sortzen den giroa ere. Baina orain artekoak ere, egunak askorako eman du, izan ere batzuk goizean goizez, baina goizpartetik hasten dira festan, beste batzu eguerdi alderako batzen zaizkie, eta hortxe, tartean ibili dira, Aitor Agiriano eta Andrea González ere. Eta beraiek izan dira, herritarrekin, festarekin bat egin dutenekin berbetan, ikusi dute zer nolako giroa sortu den, nolako jantziak aukeratu dituzten festara batutakoek aurtengorako, izan dira beraiekin berriketan, eta guazen hori guztia ikustera. Txikiteruan zaindarian eguna gaurkoan, Andrea, eta gu dotore jantzi gara, Klaro, egunekola eskaten da, eta gu baitxo ala jantzita. Dotore jantzi bai, baina uste dut gaurko osagarri garrantzitsuetako bat faltan badauko, bela? Eskapularixua, ez da? Klaro, ni ontxe bertan oia baten bila zuretako be hartuko dut bat, ez da? Bai, falta barik gorde niretzako bat, ni hemen geratuko naz, Maritxutik oso gertu izan be, Maritxuri kuadrilako itxura badauke lorezkintzak egiteko, eta ia kuadrilaren batekin obestekin topo egiten duen. Oso ondo, gero ikusiko ga. Oso ondo, gero arte agur. Eskapulaixuak saltze zabiztela, aurten kolore berdea, eta mesua be greban ingurukua, segaitxik nola aukeratu duzue? Bueno, azkenean eskapulaixua beti da aldarrikapen bado, beti gehienetan, eta aurten uste aldarrikapen politxa dela, azarako eta marriko greba feminista, eta, azkenean jentea konsensiateko, jentea zuek irakurriko mesua da, eta, horregatik bai. Guztien dut zugia jantzita dauko zula, guk ondio ez dauko berasuntxo bertan, erosiko guria be bai. Eskerrik asko. Vale, zuei. Ikusi zaitxugu eskapularixua erosten, urteroko itxuria da hau? Bai, urteroko da. Ni gainera dagoet etxian igual, badak izen bat, igual 15-20 eskapulari urtekoak. Da tradizio bat, heldu behar da etxera, gero gordetzeko eta ikusteko ba, Eta segaitxik da garrantzitsuak gaurko egunez eskapularixua erosi eta egun guztian ziar jantzita eruatia. Bada tradizio bat eta gainera gero atzaldetan etortzen da jende asko kanpotarra, eta beti da galdetzen segate, eta niretzako hau da, gauza bat arrasatekoa eta arrasateko jendia jasten dugula, eta beti mesua garrantzitsua da urteroko gauza bat, rebindikatzeko eta horiana, eta ondo iruditzen zait. Eta aurtengo mesua irakurri duzu kolore berdea eta mesu berri bat, ez? Ze pentsatzen gatzu aurtengo mesua? Gisa santa, ez dut irakurri mesua. Horretik ez, zer iburuz doia, ber. Aurtengoa doia greba feminista, azaroko greba feminista orokorran inguruan. Bai, ondo iruditzen zait, azkenean dana borrokatu behar dugu, hori, nesken alde gaude dana eta gauza asko aldatu behar dira, ez? Dana normalizateko eta berdin egoteko. Beste kuadria bat hemen eskapularixuak erosten. Zuen urteroko itxura da eskapularixua erostia? Bai, txikitatik. Etxean gero gordetzen ditugu eskapulaixuak, urterokuak. Orduan etxean kolekzio ederra. Zen nahi hau esan arrasatear batentzat eskapularixua eramatia egun guztian ziar? Maritxuak diela eta bada Maritxu egunan parte eta komplementu oso garrantzitsu bat. Eta mesua, aurtengo mesua, ze pentsau jatu? Derrigorrezkoa emutia gaur egungo gizartiai, ze, zaruako 30 greba feminista dau, eta danoko batzeko horretara. Oitxura desberniak ikusi ditugu gaurkoan, eskapularixo kolekzioa daukanak etxean be ikusi dugu, guazen ikustera Aitor zela da bien lore eskaintziakin.
Maritxuri loreak ekartzea ohitura bada, zuek ekarri dituzue, lore eskaintza egin diozue, gaurkoan zer dela eta? Bueno, eskerrak emateko eta laguntze eskatzeko, gu txirrindulari elkarte lagun arte bateko bagaitzuk eta ontxeretan neun nago joiduta eta eskerrak emoteko da zaindari izateko bidean. Bidean ateratzen zaretenean ez, gurpil gainean zaintzeko, hemen gainera uste dut, idatzi ere egin diezuela, ezta? Bai, taldeki da, bai Maritxui, bai, 30 urte baino gehiago etortzen gaurko egunez, eta, bueno, hori ospatu nahian. Gogoratzen nahi, Marino Lejarreta etortzen zanean lora eskaintzea bera profesionala izan da, eta horretarako hori beste pixka celebria nahi, eta aurten min hartutan eguanez eskaintza da eskari itxera. Egin dituzte, Maritxuri egin dizkiote lore eskaintzak, ekarri duzuzuk bat, urtero daukazu ohitura ekartzeko? Bai, urtero ekartzen du, bai. Zuk bakarrik ekartzen duzu, kuadrilaren izenean zergatik? Kuadrilla dena ipini duk loreak. Kuadrilaren izenean jarri duzu loreak, eta orain, dotore jastea falta zaizu, Bai, arratsaldean. Egin duzu lore eskaintza kuadrilan etorri zarete, makinatxo bat lagun bildu zarete gaurko egun hau ospatzeko, ez dakit, urtero egiten duzuen lore eskaintza, zergaitik egiten duzuen, baden zuetzako une berezi bat gaurkoan? Bai, bueno, egisa da, egun berezisa dela, baina aurreko urtean hasi ginen lorak ekartzen Maritxuri, gainera berezisa guretzat ze lagun bat hiljakun aurreko urtean, eta bere gatxik behi itxen dugu, eta ikusten duzuen bezala esaldixa bere gati da, eta bari, berezisa. Bueno, orduan zuek gaurkoan eguna hasi behintzat egin duzue lore eskaintza honekin? Bai, hasi bai, bukatu ez dakizan nengoen, baina hasi hola nindu, eta ohitura bihurtu jaku azkenengo urtietan, eta espero urtietan ziarrolan jarretzea. Bueno, ohitura bihurtu zaizue, Maritxu Kajoi zer da zuretzako? Bueno, Maritxu egisea da, egun berezisa dela Arrasaten, eta beti ospatu izen dugu kuadriakuok, eta egun berezisa Arrasaten dako, eta Arrasateko jendean dako. Bueno, oso ondo, lore eskaintza egin duzu, segi eguna ospatzen, guk ere alaxe jarraituko dugu datozen minutuetan, eta esan dugu lehen dotore jantzi direla, herritarrak lore eskaintzak egin direla ere bai, eta lore asko jasoko dituzte kaleetan barrena herritarrek ere bai, seguru. Aurten Andrea, janskera kontuan hartuta, outfitak, tendentziak, zer erabaki dute jastea egun hau ospatzeko herritarrek? Ikusten dugu, zuk pixkat baria hoin dozula gaurreko egunean jasterako orduan. Ze dela eta aukeratu dozu arropa hau? Normalean txapelazto jartzen, baina etxian daukot, eta holan egun berezietan jartzeko daukar jarri naz. Alabak zauden oso emozionauta, eta ikasola jungare bere bila, baina txapela jarritza. Hori izan da, horregatxik aukeratu dute holan jastia. Ze ondo eta? Kamota bero etxen dagoelako. Bale, gaurko egunera moldatutako jantzisa. Hori da. Kontatu duzte esatela arratsatekuak, eta zer dela eta gaurko egunez beltzez jastia? Bueno, komentatu diguten ez ohitura da beltzez jantzea Maritxutako egunetan, baina behar bada historia ez dakigu, ez dugu ezagutzen. Gaurko egunez tragia jazten da edo zein da outfita? Normalean izaten da kamisa zuri bat, gero txaleko baltza eta gero korbata norbait gure dauen koloria. Eta zuk segaitxik aukeratu dozu hau gorrixa eta beltza? Egiz esan, eta erosine belelena eta nabi honea sortero errepiketzen, hasi que... Ni gehixen bat Amerikanian naukon, enakon txalekorik eta ikusitza zelako galdizea zaun iragarritza zuzenian alkonderekin urtenaz. Eta zuk segaitxik aukeratu dozu gaur erropa hau jastia? Ni hasi nintzen holan kolore duna alkondara erabiltzen indala 4 urte edo, eta hori, hildo horretik jarraitzuz, holan jarraitzot. Nire ustez aukeratu dut izateko pizka bat diferenteago, porque beti egoten gara beltzarekin eta destakatzeko pizkatxo bat. Topau dau, ohikoa ez da beste jantzi bat, segaitxik aukeratu dozu gaurko egunez kolore hau jastia?
Nere pertsonalitateakin akorde doialako, eta ez traje konbentzionalak. Ni konbentzionala bestaz nazelako. Eta kalera erten zanean, ze ikusi dozu, jendia nola doia jantzita? Betiko moduan alkandora bat, kamiseta zuria eta fraka beltzak. Eta zuk zegaitxik aukeratu duzu soineko luziakin etortzia gaurkoan? Elegantiagoa delako. Urtero aldatzen dagoela pila bat jendia, nolan bere jantzkera, pila bat eta gainera koloreak, porque oso importantea da. Egotea beti beltzarekin oso aspergarria izaten da eta gainera etortzea denok beltzaz. Gaur egun bakoitzak hartzen da, lehen zandana txurixa, mutilanak antzera juten ginen jantzitxa eta onja bakoitzak gure dagoena, hasi que danetik ikusten da. Aurten ikusi da, nik behintzen fijauna zena da, gerotak jente gehiago doiela alkandora baltzaz. Osa, lehen dano gaukon gure tion bodako trajiak, bestia, eta hauntxea jendia inno hautzen dago gehiago, nik uste dut. Ikusi dugu jendiak ze erropa gaientzen daben gaurko egunez, Aitor, kaleko girua zelakoa da? Maritxu Kajoi eguna gaurkoan, ikusten dut hemen lagunekin bazabiltzala ospatzen, ze giro kalean? Giro ederra gaur, gaina egualdixak lagundu duzku, eta buelta bat emuteko eta pare bat trago hartzeko egun edarra. Urtero ospatzen duzu bezuek hemen lagun artean egun hau? Bai, urteten gare kuadriako danak, bazkaixa, goizien ambientetxua, eta gero gabien parranda pixkat. Bikote, txikiteroen zaindariaren egunean ospakizunean murgilduta egin dugu zuekin topo, dotore jantzita eskapularioa, ze giro arrasateko kaletan barrena? Oso ona, ikusten da moduan jente asko leku danetan eta oso giro ona dau. Jentia falta da ondiokan, gero gauian petauko da askoz gehiago. Bazkaldu ostian haudia gongo da, petadizimo. Izan ere, goizetik ospatzen hasten den jaiegun bada hemen arrasaten. Gu ikastolan egon gara, goizeko 8etan, baina normalian bai. Gero bai. Jantzi eta edatu. Eta kalera. Maritxu Kajoi egun handixa da arrasaterako. Eta poliki badoie jendia agertzen, dotore. Egun zoragarria izango da gaur. Eguraldia ikusi, holaxe, egun, ez da, Maria? Izugarria. Gaina ikusten dezu ez temperatura egiten duen, gaur erateko ere ez dago asko sentitu beharrik eta oso ondo itxura ona dauka eguna. Gaurkoan estarria bustitzeko aukera bai eta gainera Maritxu zaindari egon da. Hoixe, bai, hor daukogu Maritxu, betiko moduan, eta bera ingo diogu ohore guztiak, Egun ederra pasauko, edango dugu, edan biharrekua, pasau barik, eta horixe da. Bikote, eskerrik asko, eta haupa Maritxu Kajoi! Haupa Maritxu! Maritxu nora zoaz, eder garantori, iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago, ardotxo txuria, biok edango dugu nahi degun guztia. Maritxu Kajoi eguna, zer da zuretzako? Kuadriako egin elkartzia, baskai poli bat itxia, dantza batzuk itxia, gaur dantza asko estingotik, baina eta hori zapen politx bat sortzia. Festara gerturatu zarete, eta zer giro dago hemen arrasateko kaleetan barrena? Kriston giro da, duela gutxi jetxigia, baina bastante ondo, jende pila bat, eta oso giro polita dago. Festa egun bat azkenean guk hemen ikasten dugu, eta badakigu hemengoentzako egun berezia dela, eta guk ere horrela hartzen dugu. Festa egun bat, lagunekin egoteko egun bat, familiakin atenean kalian da kruzabitzen zarelako, eta hori, lagunakin egoteko egun bat. Poliki giroa berotzen joango da arrasaten egunean zehar, segi, kuadrilakoekin eta lagunekin ospatzen, eta gozatu, haupa Maritxu Kajoi! Haupa!
Giroa bero-bero Arrasateko kaleetan barrena eztarria busti bai, baina mokadutxo bat hartzeko tartea ere hartzen dute. Bertara gerturatzen diren herritarre kuadrilan lagun artean familian baskaria egitea ere bada tradizioa eta zer esango dizuet ba, Arrasateko jatetxeak, elkarte gastronomikoak lepo beteta izaten dira gaurko egun honetan. Arrasatear askok ere herritik kanpo bazkaldu beharri izaten dute. Andrea, uste duzu jatetxeren batera gerturatu zarela, ezta? Non zabiltza? Ikuste zaitxuegu hemen bazkaltzen, ze moduz doia bazkaixa? Ba, ondo, hemen ja bastante bazkaldu gau ja, eta ondo. Zein izan da menua? Menua frito batzuk, koina arraina eta gero aragisa. Tripia bapo beteko zue orduan, ez da? Bai. Eta askotan elkartezate kuadriakoa kolako bazkai bat itxeko, ala? Bueno, urtero, maritxua diela eta urtero eta ondo. Bada eskusia ez danok batera bazkaltzeko eta ondo pasatzeko. Bai, eskusia da, bai. Hemen gare, Hotel Mondragones, ze moduzkoa dago gaurko menua? Ederra. Jando, ez da hitz, errebuelto bat, gero olagarrua, legatza eta solomua. Oso gozua dana. Ikusten dut, primera zaretela. Gainera. Esan dut zau, lasaixo hartzeko, ze bestela bere alatzea gondi gareo. Eta zer izan da gaurko menutik gehixen guztau jatzuna? Legatzia oso gozua onda. Ze ondo, eta gaurko eguna zera biltzen dozue? Eskusa bezala dano batera elkartzeko edo zelan eitzen dozue? Bai, guretako bai, kuadria ez dauko borren beste aukeriarik elkarrekin egoteko, eta gaurkoa da, bai, hau eta Santa Basak eta Gara Santa Basak, orduen horreik dira egunek. Data berezixak, ez da? Hoxe da. Eta nola indozue aurten lekua erreserbatzeko badakegu Arrasaten, leku danak jendez gainezka egoten diala, eta zela indozue gaur hemen bazkaltzen? Eskerrak daukogula kuadrian bat, eta arek itzen da urtero. Oikua izaten da gaurko egunez, Maritxuka joi egunez, bazkaltzera etortzea. Zuek nola eukidozue egun honetan komedoria reservauta? Bueno, prácticamente completo, porque completo ello. Eta jendiak zeitzen da urteetik urtera erreserbau edo nola doia? Bueno, uste dauzela batzuk fasan urtekoa, baina, bueno, baikotza beria. Alik eta azkarren ez, zuendako be, hobeto. Bai, beto bai. Eta galdera importantiena, ze moduz da izportatzen gaur hemen bazkaltzen da bizena? Bueno, batzuk animauta eta batzuk gutxi hau. Eta zuendako lana erresa edo zela? Bueno, erresa da, zatik da eukiu bakarri menu bat eta horrekin bastante euro. Eske dana batea torre dira. Bueno, batzuk esan dozkue polikixo bateratzea hobeto, oso azkar, oso fin zabiztela. Hori da, zuen artean be ondo moldatzen zatela, ez da? Bai, gorko una bai. Ikusentzuleak ongi etorri Maritxuka joi egunez, Goiena Telebistan eta Goiena Euseko ikusentzuleentzako ere zuzenean egiten ari garen saio honetara. Eta zuzenekoa duzue, momentuotan, hortxe telebistaz edo Goiena Eusen bitartez ikusten ari zareten irubi hori ere. Iluntzeko 8 eta 18 minutu bira, ikusi duzue nola joan den orain artekoa, eguraldiak lagunduta, sekulako giroa izan da gaur, Arrasateko kaleetan egun osoan zehar, eta oraintxe ez da, iluntzeko ordu hauetan, momentu gorena zer esanik ez, 12 minutu barru, iluntzeko 8:30 mirariaren momentua heltzen denean. Hain justu ere horixe ikusi nahi dute, arrasatearrek naiz bestelako bisitariek ere, festara batutako bisitariek eta herritarrek momentu hauetan ikusi nahi dutena, hortxe diogun moduan momentu honetan, Arrasateko plazatik zuzenean jasotzen ari garen irudia. Jende asko eta asko, urtengo miraria zein izango zain horixe jakinguran, hortxe ikusten dituzue, lehen lerro horretan, baien kontra nagusiki gaztetxoak. Neskamutil ugari, horiek ere gehientsuenak dotore jantzita,
Mutilen artean zuria eta beltza ez da, bi kolore horiek ikusten ditugu nagusi, eta gainontzean beltz kolorea, jaun eta jabe. Musikarik ere ez da falta, Arrasateko plaza horretan txaranga ari da momentu honetan, bertako giroa alaitzen, hortxe aginduak ematen musikariei ere, zalantza barik jendez gainezka dago momentu hauetan plaza, eta tira, ez da erraza, bertan mugitu ahal izatea, bertan aurrera egin ahal izatea edo bertan elkar entzuna ahal izatea. Eta injustu ere, herriko plaza horretan, udaletxeko balkoian daukagu, Aitor Agiriano lankidea. Konta iguzu, Aitor, zer da bertatik ikusten duzuena? Goiatz, hementxe gaude, udaletxeko balkoi honetan aipatu duzu, zuk giroa bero-bero dagoela, eta giroa berotzen arratsaldeko 7 buelta horretatik jada hasi da gu bertan izan gara ordu horretarako, eta zuk ongi esan duzuna moduan Maritxu azpian lehenengo lerro horiek herriko txikienek jada beteta zituzten ordu horretarako lekua hartuta bai, eta poliki herritarrak gerturatzen hasi dira Maritxuren ingurura. Aipatu duzu gaurkoan egun honetako gauza garrantzitsuena Maritxuren miraria da, eta herritarrak zain daude mirari hori zen izango ote den. Kalean festa giroan ibili garela ikusi duzue, bai Andrea eta bai biok, eta herritarrek hainbat mirari eskakizun egin dizkigute eta kalean barrena entzun dugu, Maritxuri eskatuko lioketela ota kentzea adibidez, edo orain urte asko egindako mirari bat berriz errepikatzea, iturritik ardoa atera zen urte hartako mirari hori, festa egunak luze jarraitzea, egun gehiagotako festa egunak izatea, denet behar, aurten Maritxuk zein sorpresa, zein mirari prestatu duen plaza lepo bete duten herritarrentzako. Txaranga doinuak ere bertan plazan ari dira jotzen, eta poliki hemen udaletxeko balkoitik urduritasuna ere, nabari da adrenalina urduritasuna pixka bat badoaz gora, eta herritarrak plazan albo batera bestera gora, iskina guztietara begira badaude, izan ere inoiz ez da jakiten Maritxuk miraria nola, noiz eta zer egingo ote duen. Baina Goiatz, guk hemen jarraituko dugu zuei guztia kontatzeko, eta ia, Maritxuk aurten zein mirari egiten duen, herritarrak txaloka ere badabiltza eta... Ikusiko dugu, Aitor, eskerrik asko, guzti horren berri emateagatik, bertan dauden guztiak eta gu gau ere, irrikaz gaude, aurtengo miraria zein izango ote den jakinguran, gero eta gutxiago falta da misteri hori argitzeko, iluntzeko 8 eta 22 minutu ditugu uneotan, beraz den ondo bidean, 8 minutu barru jakingo dugu hori, baina zer iruditzen zaizue ondorengo bideo batetan, aurreko urteetan izandako mirari batzu, ikusten baldin baditugu. Guazen! Hondarribiko alarde misto ikusi dugu kaleetan barrena, bertako parkinetan doako txartelak ordaindu gabe autoa aparkatzeko ere bota ditu Maritxuk ezuztean. Olimpiaden bueltakoren bat ere izan da hortxe mirari asko egin ditu Maritxuk. Urte batean bera ere Arrasateko auzoetan barrena ibili zen, bere etxe txoko horretatik kanpora aterata. Gaurkoan, zer mirari egingo ote digu Maritxu? Itxizen azteko tiaipez, baina nahi guztako jaten, oindala urte asko inebena, itxurritxikar dago urten sana. Hau da, orain urte asko mirari hori pasatzen da zuk nahiko zenuke mirari bat behin pasatakoa berriz egitea. Zergatik? Neuken naholako bizi gurasuek eta bizitzako dalako, eta orduan neu bizitze guztako jatelako. Eta errepikapen hori alde botera utzita, zer eskatuko zeniokezuk Maritxuri gaurkoan herritarrek gauza asko eskatu dizkiote, Arrasateko otak entzia. Hortxe, agian mirari horietako bat egingo du aurten, ikusiko dugu. Maritxuk miraria egingo du aurten, utxik egin gabe ez da? Bai. Oso ondo, bikote, zein gustatuko litzaizuke, zein mirari egitea gaurkoan Maritxuk? Olako egun gehiago egotia urtean ziar. Dudan zue festazale amorratu bezarete ez da? Asko. Eko zenukete, astean festa egun bat baino gehiago egotea ez da? Ondo egongo zan, bai. Bueno, bikote hortxe, ikusiko dugu Maritxuren zuen eskaera hori, Maritxuk betetzen duen edo ez. Festa egun gehiago horrelakoak eta agian bihar festa amaitu beharrean jarraitu egingo du hemen Arrasaten festak mirari eginda,
Ondo gongo zan. Bueno, haupa Maritxu Kajoi! Haupa! Maritxuk urtero miraria egiten du, aurten ere utxik egin gabe egingo du miraria hortxe, gordeta izango du sorpresa, beste urte batzudetakoak gogoan dituzue? Bai. Eta aurten gorako, beste urte batzudetakoak gogoan izan da, zein mirari egitea gustatuko litzaizueke zuei, Maritxuk? Neri gustauko jaten, azaroak 30 egongo dan, krema feminista orokorran inguruko zehose baitxia Maritxuk, ez? Zergatik? Azkenian pentsetagat oso egun garrantzitsua dela Euskal Herriantzat eta feministontzat, eta Euskal Herria feminista irudikatzen dugunontzat, ez, azkenian. Hortxe, zure eskaria Maritxuri ikusiko dugu, horixe izaten den aurtengoan miraria edo ez, zure kasuan zer eskatuko zenioke, zein gustatuko litzaizuke aurten miraria izatea? Nik ametzek esan dagoenakin be oso ados nau, eta zangoenan be bai, iturritik ardagoa botatzea be oso ondo gongo zala. Ez zara lehenengoa esan diguna, Badiruri orain urte asko Maritxuk mirari hori egin zuela, agian errepikatu egingo du, ez dakigu? A ber ze pasetan dan eta ikusiko. Osondo bikote, eskerrik asko eta segi gozatzen. Zuei, berdin. Eskerrik asko. Aurreko urteetako mirariak ikusi zentzun gogora ekarri ditugu horietako batzuk, herritarrek gustokoenak, berezienak izan direnak gogoratzen dituztelako ezta. Eta aurtengoan zer, eskariak askotarikoak eskatzea libre da, eta ikusiko dugu aurtengoan Maritxuk zer ekartzen duen. Eta hain justu ere, haren azpian da, Andrea González lankidea. Andrea, konta iguzu ze giro daukazue momentu honetan bertan. Bai, hemenago plazan, jendia kantatzen, txarangia bertan dago, Arrasateko plazia jendez bete-bete eta dago, ikusten da juergarako gogoa dagola, animozo dare, gaztetxuenak, helduak bebai, badirudi miraritxak gerturatzen da bilela eta hori igarri da plazan, igarri da kriston girua. Primeran Andrea, eskerrik asko, berehala egingo dugu bat berriz ere plazako irudi horrekin, plazako giro horrekin, baina sumatzen zaituztegu ez tarri hasikatzen hasiak zaudetela, eta zer iruditzen zaizue tragoxka bat egiten baldin badugu. Anegoiko etxeak mocktail bat prestatu digu, hau da, alkoholik gabeko kokteil bat, Mistral mocktaila ikusi. Mistral mocktaila prestauko gaur. Mocktail bat alkohol gabeko koktela da. Blue moon, you saw me standing alone. Pomelo gorri erdi baten sukuakin nahiko eukiko. My heart, without a love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. Pomelo zatitxo bat prestitxiko, gerorako. Someone I really could care for. Sukua iragaztia komeni da. Pulpa baztertu eta emaitza finaua izeteko. The only one my arms will ever hold. I heard somebody whisper, please adore me. And when I looked, the moon had turned to gold. Lehenengo, kokteleria ostu dira. Horretarako, izotzak bakarrik sartu eta ondo astindu. Without a dream in my heart, without a love of my own. Izotzak atara. Jarraixan, biko jarakadatxo azukre eta pomelo sukua gehitxu. Mokteila muntatzeko, lehenengo sukua ipini. Jarraixan, izotzak gehitxu. Blue moon, you saw me standing alone, without a dream in my heart.
Eta azkenik, zifoia. Love of my own. New moon. You knew just what I was there for. Gauzatxo bat falta da. Heard me say in a prayer. Glamurra emuteko apaingarrixa. I really could care for. And then they suddenly appeared before me. Hortxe ba, Ane Goikoetxeak prestatutako errezeta hori, aintzat hartzekoa, dudabarik, glamur eta guzti, eta ikusten duzue Arrasateko herriko plaza uneotan, ilundu du bertan, bertan orain arte piztuta ikusten genituen farolak eta bestelako argiak ere itzali dituzte, iritsi delako ez da, mirariaren momentu hori, eta momentu honetan, gaientzen den argia, herritarren mugikorrek egiten duten argia, zalantzabarik gehientsuenak izango dira, halako bate eskuetan dutela, nahi izango dutelako, momentu hau hortxe ez da, gordetzea, oroimenean izan ezik, etorkizunerako, egunen batean gaurko momentu berezi hori berreskuratu nahi dutenerako, hortxe ez da, gordeta izateko. Iluntzeko 8:21 minutu, eta itxura guztien arabera, badator, aurtengo miraria.
Ikusi duzue, izan da, gertatu da, aurtengo miraria Arrasateko plaza horretan, hortxe ikusi ditugu, etxafuegoak, koloretako argiak, mezuren bat ere bai, Aitor Agiriano ere antxe inguruan da, udaletxeko balkoian, Aitor Agiriano entzuten gaituzu? Alaxe dago jatz, mentxe gaude udaletxeko balkoi honetan, eta esango dizuet Maritxuren miraria aurrez aurre ikusteko aukera izan dudala. Hortxe zuek ere ikusiko zenuten pantailan bestaldean Maritxuren kaxak, argiak, koloreak badituela izan ere Maritxuk etxe berria dauka gaurtik, kaxa berria badauka, eta argi berezitasun berri bat ere badauka. Zuntze optikoa dela eta internetera mugikorretik konektatzeko aukera ere izango du Maritxu Kajoik, beraz etxe berria, kaxa berria, eta gaur egungo teknologia berrietara egokitutakoa izango du gaurtik aurrera. Herritarrak hortxe ari dira, hemen goitik ikusten dugu mugikorrarekin Maritxuren kaxa etxe berriari argazkiak ateratzen, irudiak grabatzen, izan ere ez gogoan edukitzeko uneak badira hauek txikiteroen zaindari den egun honetan Maritxuk etxea berriztu du aurten. Aitor Agiriano, mirariari buruzkoak kontatzen, momentu honetan miraria gertatu berri, saltoka ari da Arrasateko plaza hori, jendez goraino beteta dago, herritarrak eta bisitariak festarako gogoz daude, eta asko bira dantzan ari direnak momentuotan txarangaren doinuekin. Aitor Agirianok pare-paretik, udaletxeko balkoitik ikusi ahal izan dugu miraria, guk ere ikusi ahal izan dugu, ez da, pantaiaren beste aldetik, eta entzun duzue, ikusi duzue Maritxuk etxe berria, kaxa berria duela, aurtentik hortxe ikusi dugu, ez da, askotariko koloreekin, guztiz koloreztatuta, eta bada gainera, ez da, berritasun garrantzitsu bat. Badakizue aspaldiko eskakizuna zela, zuntz optikoa Arrasateko alde zaharrera ekartzea, ari da iristen poliki-poliki, eta ara, Maritxuk ere izango du aurrerantzean bere etxe berri horretan. Horixe aurtengo miraria ikusentzuleak eta horren lekuko izanguran jendez betetako herriko plaza. Sekulako giroa, aurten ere dotoreziak, umoreak eta aldarrikapenak ere bat egin dute eta horixe da momentu honetan ikusten ari garena. Hortxe ikusten duzue Arrasateko plaza hori miraria gertatu berritan. Festa egun handia gaur Arrasaten eta horixe ari dira bizitzen asko eta asko. Tira, egunak askorako emando, momentu gorena ere oraintxe izan da, oraindik ere hortxe ikusten duzue, Maritxu bere etxe berrian argiekin dirdir nola egiten duen, eta tira, egunak askorako emando, baina hemendik aurrerakoa ere ez dela gutxiagorako izango. Izan ere goizetik, goizean hasi eta urrengo goizera arte luzatzen den jaia izaten da Maritxu Kajoi egunekoa asko eta askorentzat. Jendea pozik dabil, ikus dezakezuen moduan, eta hortxe ez da, argazkiak eta bideoak eta nahi izaten dituzte, ez da, baita gazteek ere bereziki eurek, eta hortxe guztiak ere gogotxo, Goiena telebistako kamera ikusi ez gero, haren aurrean azaltzeko. Eta egin dezagun beste saiakera bat, aipatu dizuegune moduan, Andrea González lankideak gertu-gertutik ikusi du aurtengo miraria, eta ea oraingoan bere hitzak entzuteko moduan izaten garen. Arrasatearrak zidia berriz bezaltoka, poliki-poliki badoia txarangia, plazatik hasi da irtetzen, baina hemen jendiak ez dauka plazatik juteko asmorik. Bitartean Maritxuk jarraitzen dau koloretako argixekin, eta badoia txarangia, plazako jende dana dantzan, saltoka, abesten, aurrak, helduak ikusten da Maritxuk poza ekartzen dabela herrira. Eta topera dare, Arrasatearrak, txarangiak indau bere bidia, eta, badoia plazia guzten.
Andrea González kontakizun horrengatik, eskerrik asko, Andrea. Andreak aipatzen duen moduan askok oraindik ez daukate, plaza hori uzteko asmorik, jendea umoretsu dabil, dantzan ikusten ditugu asko eta asko poza ematen du zalantza barik horrelako irudiak ikusteak, beste batzu berriz, txarangaren atzetik, poliki-poliki, badoaz plazatik, tira, herriko beste kale batzuetara, txosnagunera ere, ibilbide hori osatzera. Hemendik aurrera basekulako parranda festa izango da, Arrasaten, izan ere, izango da, musikaz gozatzeko aukera, txaranga, elektrotxaranga, gauean dantzaldia izango da gaueko 11etan herriko plazan Luartzen eskutik, ostean txosnagunian goizaldeko ordu batean DJ Karapaixo izango da, eta tira, ikusten duzuen moduan, oraindik ere geratzen da zer gozatua Maritxu Kajoi egun honetan. Eta tira, guk ere egunak emandakoak jaso ditugu, miraria ere ikusi dugu zuzenean, eta apurka-apurka agurtzen joateko momentua iritsi zaigu. Gogoratu hori joan aurretik, tira, Maritxu Kajoi dela eta indarkeria matxistaren prebentziorako eta sentsibilizaziorako gunea jarrita dagoela, gaur arratsaldeko 6etatik arbolapetan dago ipinita eta bertan egongo da gauerdira arte. Eta eraso matxisten aurrean, arreta eta esku hartzerako puntua ere izango da, Gaztebulegoan, gauerditik hasi eta goizeko 8 arte. Arrasateko udaleko berdintasun sailak urteak daramatza, herriko jaien bueltan eman daitezkeen indarkeria matxistei aurre egiteko baliabideak herritarren eskura jartzen, eta urtengoa ere ez da salbuespena izango. Hortxe beraz, gune horiek preste gerta daitekeen erako, baina ez alda gertatuko, eta tira, genion moduan agurtzeko momentua iritsi zaigu. Asko ikusi ditugu ez da hortxe, mirariaren momentuaren zain, miraria gertatzeko minutu eta segundu gutxiren zain, ia mobiletako ardiak ziren ez da, momentu batez herriko plazan ikusten ziren bakarrak. Mobile aldean herritar asko eta asko, gaurko eguneko argazki eta bideorik ez da faltako, baina tira, bada aukera berezi bat ere ez da, Goienak herriko plazako iskina batean ipinitako fotokolean argazki berezia ateratzeko. Izan ere, bertan ez da, egoten da, alfombra gorria lurrean ipinita, eta geraleku polita izaten da, familian edo taldean elkartu, eta bertan argazki dotore bat ateratzeko. Hauxe izan da guztia gure partetik, hain justu ere, asko eta asko izan dira, gaur egunean zehar fotokol gune horretatik igarotakoak, eta bertan jasotako hainbat argazki erakutsiko dizkizuego, edozein kasutan gaurko saioan hainbat eta hainbat gauza ikusi ditugun arren, jakin datorren astean ere Martitzenean saio berezia eskainiko dizuegula, Maritxu Kajoi egunak emandakoak batuko ditugu bertan, eta hori ikusteko aukera izango duzue Goiena telebistaren bitartez, iluntzeko 7etan, 9etan eta 11etan. Hori Martitzenean izango da, orain gaurko egunaz gozatzeko momentua da, horretan jarraitzeko momentua da, eta tira, gure partetik besterik ez ikusi ditzagun, fotokolean jasotako erretratu horietako batzu. Eskerrik asko beste behin ere gurekin bat egiteagatik, eta asteburu ona igaro. Zer naiz ni, zer bat ni, errepideko orainalez, nola biz, nola hil, nola lortu erregabe, lurra ustida euririk egin gabe, azkar egin noa eta azkarra joanen, beti izango dago iztura. Esan ondagoen minako noregia merezi badu ez egin bian, horretzango naiz errepidearen erdian. Nolaztu orain ilunea zure begian, horretzango naiz errepidearen erdian. Zer naiz ni,